Neska bat leku imposiblean, zein erraza izan zen ezina. Errepikatzea merezi luke. Hasierako eta azkeneko esaldiak. Ematen du historio pozgarri eta alai bat datorrela, baina bitartean kartzela badago, kartzela horretan tunel badago, duela 50 urte egina, tunel hori bukatua izan zen, baina porrot egin zuen, ies egitea bakarri falta zenean deskurritua izan zen, orduan ni ere han ibilia naiz eta argumentu interesgarria eta batez ere geure propioa eta geure historiaren barrukua izanik, ba iruditu zait, eleberri baterako egokia izan zitekela. Baina nik nola porrota bakarrik ez dudan kontatu nahi, porrota bakarrik kontatzekotan ez nintzateke hasiko eleberri hori egiten, nahi nion garaipen forma bat ere eman, eta hor sartzen da fikzioa, fikzio gertagarria, errealitatean gerta zitekeena, hor sartzen da neska bat, eleberrian zehar, irakurleak ikusiko du, zergatik neska horrek ematen dion porrot bati, garaipen itxura bat bakarrik ez, garaipen kolateral garrantzitsu bat. Eta hori da, kontatu nahi izan dudana eta transmititu nahi izan dudan, baikortasun bat, garaipen bat, nahizta tunelak, urtebet eta erdiko lanak porrot egin. Hemen, porrota badago, baina garaipen bat ere badago.